Opa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Mario Kart Deluxe 8ra. Gaur beste kopa batzuk grabatuko diteu. Hemendik aurrea gameplayeko 2 kopa grabatuko diteu. Eta ikusten zuen bezala, hemen Yoshi aldatu dio, kolorea beti. Eta kotxea aldatu indet. Olainen hau naiz bastant ordu sartzen, da kotxea aukeratu dut, hau edia estadistikak. Kotxeanak, batzen bazate genekan egin zintzan. Uste dut ezen badauden, hau genekan. Honekin onlainen oso ondo nabil, hasi que honekin hartzeko bat. Eta gameplaya grabatu dut honena, baino erdi moztu intzait, hasi que gaur grabatuko ditu 2 hauek, segida. Ikuste zuen bezala 4 kopa hauek, dia beste Mario Kart versioko pistak. Wiikoak, Game Boy Advance, DS, Nintendo 64koak, NES. Eta hoxe, ja beste gabe hasingo geha. Hau egia da, aurreko gameplaya faiatu ziana, grabatu nun da, bastante erretx pasa nun. Dena lehenengoa, baten hor junintzan bigarrena, lehenengoa bigarrena, baino guain ikusuko da bertzen duzgutel zaigun berriz. Eta ez digun faiatzen kapturadorak. Kriston putada da. Mumu pista, musika oso polita daka, pista honen. Venga, tope. Hori horrentu bartzaio. Vale, platano atzea. Ezin diot ikutu. Eta ikutu indiot. Nik platanoakin atzeko eman diot. Vale, ja urratu jot. Vale, erango buelta itea guaz ja. Apa, hor salto nahi nunin. Vale, erango buelta. Hau kurba hau hartu behar da. Lugarren txispata. Berlortu. Baina behiekin kontuz, hemen pistan daudela. Esan dut da, kontuz ibiltzeko. Vale. Txampona, ja martxampon diteu. Vale, ja tarte pixkata hartu die, bigarrenai, mapan ikusten batzue. Kontuz behiekin. Baina, tinta bataiate. Vale. Eta gurea da garaipena. Sondo. Venga, horrengora, aber zein dan. Vale, Mario zirkuitoa. Nago lainen atzaitu oso ondo ematen. Tope, azeleratu. Txampona. Vale, platano atzea. Eta lehenago vuelta ina. Kriston tartiak, ataia ja. Eskola bataiate. Batze pasatzen. Baina oso ondo. Bai, euskala urdina botatzen baiatea honekin gatzen naiz.
Azken buelta. Vale, oskola bat aiote. Kasi eman dit, Vale, oskola urdina gota jate. Bere gana dator. Aka. Venga. Bueno, lasai. Está listo. Urrengoa uste dela hondartzan. Chip olako zoz, Bai, chip beach. Hau pia gustatzea, hau desekoa zen. Eske desen onlineen jolastu nintzen pia bat. Horri kasi non Mario Karren jolasten. Osea, derrapekin da jolasten, leno aurreko berziotan Nintendo 64 banekan, baina ez dakit derrapeak zuen, por cierto. Vale, oskola gota diate. A tope. Apai. Esta oskola. Txampona, kaka. Zene defendatu da defentsa gabe nago. Vale, oskola urdina bota jate. Eta besta oskola. Bueno, tartia dakat, ez dit preokupatzen. Venga, azkeneko vuelta, ondo goaz, ondo. Vale, oskola urdina bota jate. Baina justu pasa naiz, así que ez da ze pasatan, baina bestelanekan bozgora joa, O bozina, ez dakit zer da, oindik ez zetik hasi. Eta bain tokatzen pantaila etzei bate gustatzen. Da Nintendo 64ko pantaila, ustet. Eta dago trafikoa, eta beti kamioien aurka txokatzen ez, gorroto dut pila. Espero lehenengoa gehatzea. No kopa bakat, igual lortu duen esan dizuten bezala. Trafikoa kaka bat. Vale, mendik. Epa! Hartu behar hauek, Estela. Vale. Platano, ditut. Ondo. Mendik jugo geha. Platano botatzen jugo geha. Atzakan egin. Txokatuta. Ondo, Zartia atari edo entzat. Gogoak hartzeko online partida bat zuek ikusteko
non zailtasuna orainena eskerraga zer ikusi honekin. Bomba dakretatzen jarritu, printzipioz. Hemendik ondo. Artetik. Hemendik bat. Ikusizu, bomba lertu zaitela nahi. Bueno, gura da kopa. Zondo, jurogei. Emaitza ikusiko iteu. Ta jongo gara beste kopa jolastea ez dakit nola izan adun. Bitarten. Bidatuko eta kapturadora ondoan da funtzionatzen. Bai. Eske da gizu puta da, grabatzen zu eta derrepente moztu itea. Eta etza kontuatzen. Vale, pues kopa, bida. Zoze desblokatu 5.000 txamponen gatik. Ondo. Vale. Progo kopa jolastuko dugu. Zein da. Bueno, hau Yoshi aldatzen dugu kolorea da iren da. Pixu pixka eta garrea. Neriak ingertzen naiz. Bale, eta platano kopa jolastuko dugu. Erze dauden, desiertoa. Vale. Gustatzen zait. Bueno, basamortuko hau dakakuru asko eta hau desekoa zane bai gustatu 3DS, dakit ziur. Ikusiko za politxa. Hauek kontrolatzen ditut, zara jolastu ditut beste ediziotan. No oso ondaita nahi, baina bueno. Vale, eskola bataiate, eta tinta, eta denetik. Platanoekin kontu. Eske tarte gutxineka. Vale, ondo. Atzeatzen da katonki, Joder, eskola... Pasaingo jate, hortxe. Hemen atzeratzen da, azkat, Joder, eta autokatzen zait. Ondo, kurbak ondo ematen. Zera inai, kakazarra.
Jara hor dago, muga, hostia. Zin kagada horieko azken momentu. Bueno, lehenengo agatu da. Agarroen gontan, zein dan. Ze baten gustatzen, online jeretzen gustatzen hau, tio. Lokura bada. Kurba asko ditun beste pantaioetako bada. Hemen hasi behar den kurba ematen hola bestela. Ja. Vale, lehenengo vueltaina. Hau onlineen eske sufritzer. Karo, esko onlineen leku guztietatik ematen zu. Eta jendia hona da. No. Vale, tartia eta hiet gutxinaz, Eta gurea da... Horrengoa zein dan. Vale. Zera, pitxen gaztelua. Apolika da, gustatzen zait. Onki dakat, presio sartzen dama guzti. Vale, botatzen diate lasai. Bueno, denetik botatzen bai. Hirugarrena, montatzen dugu. Ez hurbildu horren gana. Platano ditula bera bere burua eman da. Platano gaizizki botatzen, lui txikiak, uniak. Hau, ez da Gamecube-eko hau uste zala, osa pista hau. Baten bati eman diet. Opa, atera inaiz. Eskola. Guapongo litzake... Guapongo litzake gaztelu barren sartzea. Ez dakit, uste bazekala, leheno pista bat... Ez dakit ze ediziotan, baina gaztelu barren sartze zala. Bota diate zea, osko
Zola botella guain emango hit. Epa, joe, puztu platana aurratiko jatela. Kagadakin gabe, ez daka defentsa gaina. Ondo. Bueno, eta azkena gatze zaigu, eta da Donkey Kongen basoa edo. Politia da, baina turko harrapatuta dakat pantalla horri. Atajo okin da. Hau 3DS-koa da, 3DS-koa. Begia du, Epa, gaizki hartu, manejoa. Pixka, nago torpe, Hemen atajoa da, Lehena magatu ikusten egin. Lorea. Zio tema? Zer, bai. Mira, platano hartzea, eta hemen dago besta tajo hau. Bi eta aurreatzen zula. Berriz gaizki hartu dut, zibui beti ondo hartzen. Botatzen ari zaite loria. Sua. Holaxe ondo. Mamoak hemen dit. Gazarra. Tartea eta hierbentzat, Vale, defentsa gabe nago. Nerea da, topa. Está listo! Ondo, 60 puntu. Emaitza ikusiko dugu. Bueno, eta horrengoan beste bi kopak ekarriko ditut, da gero DLC-ak, da gero lehen batzuk. Ez dakit, ikusiko dut zenbatuen lehen ekarri, partida batzuk. Hortxe da, platano kopa. Bizarrekin, berdan bezala. Bueno, eta hoxe, gustatu bat zaizue eman like, suscribitu kanalea, eta idatzi komentario bat, urrengoan ikustera, venga, gero arte, agur.